Kaixo, gaur azaldiko dizuet Gmaileko taldeak nola egiten diren. Guk idatzi nahi badugu mezu bat eta gela oso bat idatzi nahi badiogu, adibidez dbh3b, hemen ateratzen zait ikasle taldea. Talde hauek Google Appseko administrariak egin ditu, ikastetxeko administrariak. Baina batzutan gertatzen da dauzkadala ikasgai aukerako bat edo hautazko bat daukadala. Orduan egin behar ditut gela ezberdinetan dauden ikasleak dauzkadanez talde berri batzuk sortu nahi ditut. Eta horiek nik Gmail sortu behar ditut. Joango naiz, postan klikatu, kontaktuak, eta hemen beruntz joaten naiz talde berria daukat. Bale, mango diot antzerkia dbh3. Bale, ados. Ikusten da hemen atera zait talde berria. Baina talde berria utzi daukat. Sartu behar ditut ikasleak. Gehitzeko ni emango diot. Eta ordenadore batzutan funtzionatzen dit autokompletar funtzioak. Baina beste batzutan ez badut inoiz erabili elbide hori ez dit funtzionatzen. Beraz, egin behar dudana da zerrendara jun, elbideen zerrendara, ikasleen elbideen zerrendara, eta handi kopiatu eta itxatzi. Non dago elbideen zerrenda hori? Ikasle guztien elbideak daude irakasle gunean, ikasturtekoak, eta hemen irakaslearen karpetan dago karpeta bat Google Apps erabiltzaileak. Hemen ditugu kalkulu horri honetan ikasle guztien elbideak. Orain joaten naiz hirugarren mailara, aukeratzen joango naiz ni dauzkadan ikasleak, aukerako hortan dauzkadan ikasleen elbideak, oso horreza da, klik egin, laukitxoan, eskubikoarekin, kopiatu. Joaten naiz talde honetara, gehitu ikasleak, eskubikoarekin, itxatzi. Eta hemen agertzen zait. Beste bat nahi badut, 3b dagoena, adibidez hau, eskubikoarekin, kopiatu, eta gehituko. Kurso hasieran astun xamarra izan daiteke, baina gero urte guztirako, ikasturte guztirako, taldea egina daukat. Eta ni joaten naiz orain idaztera, posta, idatzi mezua, idazten badut antzerkia, hemen aterako zait, daukadan talde hori, eta hemen bi ikasle horiekin, bi ikasle horiek bakarrik sartu ditut. Honek berdin funtzionatzen du gure drivean. Dokumentu hau partekatu nahi badut antzerkia izeneko talde horrekin, partekatzen dut eta bi hauekin partekatuta dago. Pentsa iaz talde batzuk egin ditula eta orain ezabatu nahi ditu dela, berriak dauzkadalako. Egingo dana da, posta, kontaktuak, talde honetara joan, eta hemen gehiago aukeran ezabatu taldea daukat. Ados, eta joan zait. Hauek kontaktua dira, baina taldea joan zait. Hau izan da guztia, hurren arte.